Pertsona guztiak, eskubide guztiak. Lelo horrek laburbiltzen du EH Bilduren jarduteko modua. Bai Euskal Herria, baina baita Europan ere. Europa berri bat eraiki nahi dugu. Justua, elkartasunean eta berdintasunean oinarritutakoa. Pertsona guztientzako eskubide eta askatasun guztiak aldarrikatzea leloa baino askoz ere gehiago da. Lanerako eta borrokarako eremu bat da. Are gehiago, Europako eskuin muturreko jarrerak, jarrera ultrakontserbadoreak aurrera doazenean. Horren adibide argia dugu Peperen gobernua. Doktrina katoliko kontserbadorena inpozatu nahi diona herritar hori, LOMCE eta abortuaren legearen erreforman ikusten ari garen moduan. Emakumeon eskubideei dagokienez, aspaldiko garai ilunetara itzultzea nahi dute. Eta Nafarroan, Peperen ultraeskuinak aliatu politiko bat eta konplize bikainak ditu. UPN, Opus Dei eta Eliza Katolikoa, Iruñeko artzapezpiku buru. Pepek, UPNren babesaz, 30 urteko atzerakada eraginen duen kontra erreforma egin nahi du. Erreforma honen bidez, hamarkadetan borroka feministari esker lortutako sexu eta ugaltze eskubideak hankaz gora jarri nahi ditu. Finean, emakumeak obedientziazko posizietan kokatzen gaitu berriro ere. Emakumeon gorputza eta erabakiak eremu pribatutik eremu publikorat eraman nahi dituzte, eta bertze batzuek erabaki dezaten geure amatasunaren inguruan. Emakumeok geure eskubideen subjektu izateari utzi eta bertzeen erabakien objektu izatera igarotzen gara. Pepek eta UPNek geure borondatea mespretsatu eta jazarri egiten dute. Horren adibide garbiena, Iruñeko artzapezpikua Antxoaingo klinikaren atarian ikustea izan da. Abortatzera joaten diren emakumeak jazartzeko egindako konzentrazioetan parte hartuz, bizitzaren aldeko errosario lelo hipokritaren itzalpean. Horrela bada, eta emakumeen eskubidei dagokienean, EH Bildu osatzen dugunok garbi daukagu neurri integralak hartu behar direla patriarkatuak ezarritako errealitatea deseraikitzeko eta eraldatzeko. Behin betiko indarkeria matxista desagerrarazteko eta bereziki emakumeei beren gorputzaz, sexualitateaz eta ugaltzea ahalmenaz erabakitzeko eskubidea benetan bermatzeko. Emakume eta gizon askeen Euskal Herria helburu, bide horretan lan egiten dugu erakunde eta instituzio publikoetan, baita Europan ere, eragile sozialetan eta nola ez, kalean. Emakumeen eskubidei bai, Europa patriarkalari ez.